Gai honetan, gizaki ahotsa aztertuko dugu, baita gure gorputzaren atalak prozedura honetan parte hartzen dutenak ere. Abeslariaren ahotsak desberdintzen ikasiko dugu baita ahots taldeak ere. Abesteak desberdintzen gaitu animaliak eta gizakiok. Animaliek instintiboki abesten dute, guk ordea kontzienteki egiten dugu. Guk hitz egin abes dezakegu, hau da, edozein hizkuntzatan testua ahozka dezakegu, edo hitzik gabe. Hau da, esanahirik gabeko fonemak ahozkatu. Gure ahotsa, balore handiko tresna da musikariontzat, benetako musika tresna delako. Gizakiok askotan txorien txorrotxioetan oinarritu gara eredutzat hartuz, edo gure abestiak sortzeko asmoarekin. Gure ahots sisteman 3 atal dira nagusiak, birikak, fonazio aparatua eta aparatu burrunbaria. 3 oso garrantzitsuak dira ahotsa sortzeko. Birikak bularrean dauden 2 zaku dira, kanpoko haizea hartzeko eta botatzeko balio dutenak. Guri asko interesatzen zaigu gure ahotsa musika tresna aerofono bat delako. Hau da, haizea behar duela soinua adierazteko. Arnasa hartzen dugunean, suturra edo ahoa, faringe, laringe, trakea eta bronkioetatik pasatzen da, biriketaraino eta haizea botatzen dugunean kontrako bidea egiten du. Soinua sortzeko gure birikak hustu egiten dira. Hori gertatzeko toraxeko giharrak eta diafragma arduratzen dira. Hauek birikak bultzatzen dute haizea botatzeko. Haize eta trakeatik haizea trakeatik igotzen da eta ahots kordekin topatzen da bibraraziz. Ahots kordak 2 izur dira eta estarrian daude. Estarrian sortutako soinua oso ahula da eta ulertezina. Soinu hau moldatzeko gure aparatu burrunbaria behar dugu. Aparatu honen 2 zati nagusiak dira, mingainak, ahoa eta ezpainak. Adibidez, L eta R fonemak sortzeko mingaina behar dugu. Bokalak sortzeko ahoaren posizioa funtsezkoa da. Eta ezpain bikariak sortzeko, hau da, P edo B ezpainak oso garrantzitsuak dira.